Bizkaiko batzar nagusietako bozeroalea. Iker Casanova, egunon. Kaixo, egunon. Zelan zauz? Ondo, ondo. Industria kontuak aitatzen hasiko gara, Basauriko Sidenor, siderurgia enpresak, Arabako Talgo trenen ekoizlea, erosi gure dauelako, antza, Eusko Jaurlaritzaren eta Espainiako gobernuaren argi berdea dauka, operazio honek, EH Bilduk gai honetaz zer etxi dauka? Bazela garaia, horrelako gertaren inguruan hemen Euskal Herritik erantzun koordinatua eta antolatua sortzeko, ez? Azken urteotan ikusi dugu nola gure ehun produktiboaren enpresa oso garrantzitsuak erori dira kanpoko inbertsio funtzen eskuetan. Askotan esaten da, gure enpresek ere eroste dituztela kanpoan. Enpresa industrial batek erosten badu beste enpresa industrial logika baten barruan kokatu dezakegu, baina askotan funtsak sartzen direnean logikak ezberdinak dira, ez dira logika industrialak, logika dira epe laburreko dirua irabazteko asmoa eta prozesuetan normalean galtzaile lurraldeak, galtzaile langileak eta galtzaile enpresa bera, ez? Azkenean produktu bihurtzen da. Beraz, uste badela garaia, Euskalteleko kasuan gertatu zena gobernuaren pasibitatearen aurrean berriro ez errepikatzeko, gauza bera gertatu zen bere garaien ITP, gertatu zen Gamesarekin, Solarpakekin, enpresa oso potenteatekin, eta bada garaia erantzuteko herri bezala, aspalditik eskatu du horrelako tresnak artikulatzea gure enpresen desagerpena edo deserrotxe prozesuak ekiditzeko, eta bintza badirudik esontan erantzun hori hor dagoela, beraz posizio goteko modukoa eta ia gauzatzen dan. Basauriko Sidenor, bidaide interesgarria dela uste dozu? Bueno, hor ja, beti zaten den moduan, ez da nahikoa dirua izatearekin enpresa baten kudeaketan implikatzeko, behar da, arloko ezagupena, noski behar da ere, finantza arloan ere osasun puntu bat, baina behar da osagarritasun bat, azken finean, enpresa bat kudeatzea ez da erresa, enpresek rentagarritasuna eman behar du, guk enpleguaren ikuspuntutik, zergen ikuspuntutik, eta gizartearen egiten dioten ikuspuntutik baloratzen ditugu enpresak, baina enpresa bizirik mantentzeko bideragarritasun ekonomikoa ekonomikoaren bai gainean egon behar da. Beraz, uste dugu, Sidenor, enpresa oso potentia da, badaude, esaten den moduan igual topikoa da, badaude sinergiak sektore bien artean, lehengaiaren erabilpenari dagokionez, eta Sidenorren partetik uste badago lan know-how, kudeaketa industriala arlo honetan ere egin ahal izateko, ez? Gero ez da osnarketa batzuk egin beharko nituzke, ia hemen sektore honetan dauzkagun beste erraldi batzuk nola kudeatzen dugun, Irizar alde batetik, KAF beste aldetik, sektore hau trenen eraikuntza oso potentea da gurean, eta bueno, interesgarria izango zen gure enpresak lehiakorrak izatea, gure enpresa handiak izatea, gure enpresak ondo antolatuta ikuspuntu sozial batetik egotea, eta bueno, uste dugu urrats gehiago onbarko zela gure ehun produktibo eta bereziki egun industrialaren berrantolaketaren ildotik bermatzeko enpresen bideragarritasuna, lehiakortasuna eta baitere eredu euskalduna eta sozial bati erantzuten diotela lan baldintzei dagokionez, ingurumenarekiko harremanetan eta bar. Beraz, bueno, zerbait isolatu bezala aldin bada, txalotu dezakegu, baina gustatuko litzateke hori izatea orain arte existitu ez den politika industrial proaktibo baten hasiera. Laster baten egingo dugu berba hezkuntza kontuei buruz, baita fiskalitateari buruz be, baina urreratu gaitu izan lehenengo eta behin kulturaren mundura. Atzo bertan, Sumarreko Lander Martinez alkarrizketatzen gendulako hamentxe, eta Lander Martinezek esaten euskun zapatuko Gernika-Lumoko manifestazioa ikusita Guggenheim Urdaibai museoaren proiektuak zailtasunak eukiko dausela aurrera urtetako manifestazio horretan ikusita. Zuk proiektua momentu honetan zelan ikusten dozu? Lego zetabin, uste dut nabardura hori egin genuela ere hemen beste umetean tertulia batean azizara gaian aurkezpena kultura arloan kokatzen eta nik zalantzat daukat proiektu hori kultura arlotik landu behar denik eta nik uste dut bere sustatzaiek ez dutela ere kultura ekimen bat bezala planteatzen, bezik eta ekimen sozioekonomiko bat bezala kulturaren aitzakipean edo ikur azpian, ez? Nik uste dut azken finean hori dela proiektu bat eskualde baten morfologia aldatu dezakena eta nik uste dut azterketa sakon baten ondorioz aztertu behar dela horren beharra eta egokitasuna, ez? Manifestazioan, aurreko astean ere eskualdeko gehiengo politikoa ordezkatzen duten ordezkariek esan zuten proiektori geratu behar zenik. Larun batean egondako Manifa Gernika eta ni egoteko aukera izan nuen, prebizio guztiak gainditu zituen eta benetan uste dut aspaldi egin den mobilizaziorik handiena eskualde horretan, baina urte askotan inoizko handiena ez bada izan.
horretan, eta nik uste dut, ezin dela beste aldera begira, ez? Proiektu hori batzuk dogma bihurtu dute, bai ala bai egin behar dela, eta gu pentsatzen dugu, ez da bai da bat egon behar dela, ia proiektu hori da eskualdeak behar duena. Behar duena, suspertze integral bat emoteko, eta guk uste dugu, ez dela soilik behar duena, baizik eta behar duenaren kontra doala, azken finean horren ingurutik etor daitezke garapen ereduak izango dira dagoeneko gaindituta dauden eredu obsoleto batzuk. Hau da, masa turismoa, turistifikazioa, eta bueno, bidaiari kopurua haunditzea dagoeneko turisten saturazioa daukan eskualde batean, ez? Da, uste dugu, gero batzuk txisteratik untzi bat atera dute plan estrategikoaren formarekin, eta ikusten dugu zein improvisazio mailarekin ari dira, ez? Dagoeneko erabaki dute musua egin behar dute, eta gero hori jantzteko esaten dute plan bat egingo dugu. Eta gero erantzuna ikusten dutenan, esaten dute itxegin dezagun, zertaz itxegin godu. Ze baldintza sinekuan on baldin bada museoaren eraikuntza, ez da bai da antzua izango da. Guk Euskal Herria Bildu bezala argi eta garbi esaten dugu. Lehenengoz eta behin, konprometitzen garela eskualdearen herriaren itza errespetuarekin. Eta ez zela egin behar, eta guk ez genuk ezer egin beharko, egingo, eskualdearen borondatearen kontra. Eta beste aldetik, eskualdea suspertze plan integral bat behar duela, baina hori egin behar da, beti gora, ezin dela kanpotik inposatu, eta ezin dela egon, hor toten batzuk mugitu ezinak. Plan horren ondorioz, nolabaiteko ekimen kulturala, nolabaiteko eraikin emblematikoa, edo lako zeo zer egitea erabakiko balitz, testu inguru zabal baten logikan, bueno, hori baloratuko zen, baina orain justu kontrako norei daukagu. Erabaki dute bidearen amaiera, eta orain zaitzen ari dira konbentzitzen, besteok bide hori elkarrekin egin daitekela, hori ez da horrela. Beraz, uste dute ahotsa oso argi azalaratu zela, pasaden astean, bai, arlo instituzionalan, bai, arlo sozialan, eta dagoeneko ezinezkoa dela beste aldera begira, eta eskualdean dagoen oposizio hori ez ikustearen egitea, ze horrek sortuko luke, arrakala sozial oso importante bat. Egin daigun berba orain, hezkuntza kontuei buruz, hartu daitezan ikastoletara, eskoletara, ikastetxeetara. Azken aldion jakin dugulako, itunpeko ikastetxeetako irakasleek, eskola publikokoek beste kobrauko dabela, eta itunpekoan familia askok kuota batzuk ordaintzen jarraitzen dabela. Honetaz guztiaz, EH Bildun ze irakurketa egiten dozue? Bueno, uste dugu gauzak ere sekuentzia batean kokatu behar dela ondo aztertzeko, ez? Soldaten parekatzearen aldekoak bagara, eta uste dugu bide horri batean hezkuntza sistema hobetzeko neurri hori egon daitekela. Beste gauza da, zegatik bide horriaren hasieran eta zegatik alde bakarrez gobernuak erabakitze du orain eta horrela egitea, hezkuntza komunitatearen kontrastea eta adostasuna bilatu gabe. Hau da, gure sisteman baude lentasunak, lentasun horiek jun beharko ziren betetzen, eta momentu batean helduko zen gai hau heltzeko eta konpontzeko unea. Baina, uste dugu, hasi direla hemendik, adibide bat, igual etxe batean konponketa integral baten baitan telebista aldatu behar duzu, bai? Eta horren alde, zaude, nahi duzu telebista aldatzea, bai, nahi dugu. Baina lehenengo itoginak endu behar ditugu, ez eta zuna konpondu, horma margoztu, eta gero telebista ez. Uste dugu, gure hezkuntza sistemak orain dibadozkala gabezi oso larriak, segregazioa dela, adibidez, edo hezkuntza publikoaren azpiegituren egoera tamalgarria kasu askotan, eta uste dugu oso adierazgarria dela, momentu honetan horlako proposamen bat egitea besteei begira zerbait planteatzen ez denean, ez? Beraz, ez gaude kontra, baina uste dugu berriro ere hezkuntza akordioaren filosofia eta kontenidoak ez direla errespetatzen eta gu uste dugu markoa hori zela, ez? Eta kuotekin berdin, kuotak ilegalak dira eta hezkuntza akordioan kuotak desagertzea kontenplatuta zegoen. Gertatzen dena da hortara heltzeko igual aztertu behar dela zeintzu diren benetan ikastetxe ikastetxe dauden gastuak, zeintzu diren ikasleetako kosteak eta horri era oso batean erantzun bat emotea, ez? Baina bueno, parzialitate hauek eramaten gaituzte pues improvisazioa edo trompikoieka mugitzen garelaren impresio batera, ez? Eusko Legebiltzarrean eta hiru foru aldundietan aurrekontuak adosteko proposamena bieratzen eban Peio Txandianok orain dela 10 egun inguru, Imanol Paralesek lehendakariak esaten eban negoziatu beharko dala eta EH Bilduren proposamena hasiera baten mesfidati hartzen ebala esaten eban lehendakariak. Zer egingo duzu Imanol Pradales konbentzi duteko?
Bai, Holanda, ez, batzuk esan dute, ez, mesfidati dagoenez, hori ja, prozedura ja amaituta dago, ez, mesfidati, arraro esango zen esatea, oso ondo irutzen zaiola eta guztiz ados dagoela EH Bilduk proposatzen duenarekin, ez, normalean politikan gauza hobek hartzen dira, bueno, zurtziaz, aztertzen dira, eta badago ere joku politikoa, hori uka ezin da, EH Bildu proposamen hau egiten duenean, bueno, ba, asnorketa politiko batetik egiten du, ez, eta beraiek logikoa denez, ba, aztertuko dute eta mugituko dira beraien azterketan arabera. Guk uste dugu proposamen honek logika guztia daukala. Eta mesfidantzietatik aratago, fijatu behar garela zer proposatzen dugun. Eta proposatzen duguna da, herri honen zati honetako lau instituzio nagusiek identifikatzea batera zeintzu diren lehentasunak eta lerrokatzea aurrekontu guztiak, indar guztiak, norabide berean jartzeko, erronkak berberak dira. Eta gainera, erronken identifikazioaren inguruan antzekotasun edo identifikazio baia oso handia dago, alderdien artean, denok da dakigu orain, etxe bizitza, gazten emazipazioa, transizio ekosoziala, hor daukagu fiskalidadaren moldaketa edo erreforma, hori badakigu gaiak direla. Ia gai garen identifikatzeko atal bakoitzean zeintzu diren, indartu egin berdiren eraldaketa bektoreak eta hoien inguruan indara jarri instituzio guztietan. Ez dauka logikak eta askotan, azken asteotan, ez da baida oso rekurrente izan da galdera hori, zer gara, herrialde bat, lau lurralde, hiru lurralde, zazpi lurralde, bueno, nik uste dut, herri logika batetik, eta ea ez bada Euskal Herri osoa, baina bada zati importante bat, pentsat Euskal Herriko zati ontan, logika partekatuak, dinamika partekatuak, eta esforzu konzentratuak. Zer lortuko genuke akordio hau gauzatuko balitz, alde batetik, aurrekontuak instituzio guztietan, zea jota eta PSOEk ez daukate gehiengoa eta gaitasuna probatzeko aurrekontuak instituzio guztietatik, aurrekontu egokiak eta ondo lerrokatutako garai honek exigitzen diguten erronkei begira, eta gainera egonkortasun oso zabala, baina ez egonkortasun pasiboa, ez egonkortasun gauzak mantentzeko daude moduan, egonkortasuna transizioak egiteko, bueno, proiektatzen jendeari alderdien artean konsenso zabalak daudela eta horrek ere ematen dio jendeari lasaitasun pizka bat eta segurtasun pizka bat oso aldakorrak eta bertigo sortzen duten garai hauetan. Eta uste dut proposamena badaukala bere virtualitatea. Azirako mesfidantza horretatik pasa behar dugula hobetu ezagutzeko fasera, ze oraindik pendiente daude egin behar diren bilera pribatuak, nahiz eta beraiei personalki, bai EAJ-ari, bai PNV-ri proposamena publiko egin baino lehenago gakoak transmititu, baina oraindik falta da horren inguruko hausnarketa saio partekatu sendo bat, eta uste dugu, bueno, aukerak egon daitezkela. Aurrekontuak beharko dira, udalerrietan, udalerri handietan, ertainetan, eta txikietan Bizkaian 100 piku dira, eta Igasko diru batzearen ondorioz, Bizkaiko udalerriek udalkutxaren bitartez, aurrekoan baino diru gehiago jasoko dabe, oraingoan, hori bai, aurtongo diru bilketea, txikiagoa izango eida, eta beraz, alkateek, etorkizuneko aurrekontuak diseinatzerakoan emoten dau, egoera hori kontuan hartu beharko dabela, horretaz berba egiten eban, Eudeleko buruak, Estera Praizek, oraindala gitxi izandako finantza ogasunen kontseiluaren osteko prentzaurrekoan, gai honetaz, zelako ere txiadeko zu? Ba, guk uste dugu udalek orokorrean azpifinanziazio kroniko bat pairatzen dutela. Udalek hezkuntza oso garrantzitsua dauzkate eta askotan jendearen exigentziagatik eta ez inertziaren poderioz hartzen dituzte propioak ez diren hezkuntzak eta lan batzuk ere. Orduan hor azpifinanziazio oso argia dago eta argi dago indartu egin behar dela eta baliabide gehiagorekin ornitu behar dela udalen kutxak eta aurrekontuak, ez? Claro, beti esaten ezke dirua da dagoena, bueno, dirua da biltzen duguna eta horrek erabaten gaitu berriro eztabaida fiskalera, ez? Orain arte esaten gobernuek Bizkaiko Foru Aldundiak ez kasontan da diru bilketan arduraduna esaten digu diru bilketa nahikoa dela, biltzen den diruarekin posiblea dela dauden behar guztiak asetzea eta beraz fiskalitatea hitz egitean moldaketa txiki batzuetaz arituko garela. Guk aldiz esaten dugu beharrak oso handia direla eta gainera azten ari dira jendearen exigentzia instituzioekiko gero taltuagoa dela eta gainera inzertidunbre garai hauetan zerbitzu publikoen indartzea jendeari lasaitasun estruktural bat emango ziola. Beraz hortarako baliabide gehiago behar dira. Ordun bi mailatan eskatzen ditu baliabide gehiago. Alde batetik dagoen pastelaren zati handiago
bat banatzea udalen artean, eta bestaletik pastela handiagoa izateko aldaketa fiskal sakon bat gehien daukatenek ekarpen handiagoa egiteko. Erreforma fiskala aitatu berri dozu, eta erreforma fiskalaz Elizabet Etxanovek, Bizkaiko aldun nagusiak orain dela egun gutxi izan zen prentzaurreko horretan esaten eban, beste aldundiakaz erreforma harmonizaua lortzea gurako leukela berak, eta urtea maierarako testua batzar nagusietara helduko dala. Fiskalidadearen aldaketa honi buruz, ze gogoeta egiten dozue, Euskal Herria Bildun? Bueno, uste dugu, eztabaida oso importantea dela, nire ustez aurrekontuena, baina importantea bat, aurrekontuak urtero daude, baina aldaketa fiskalak egiten dira, maiztasun asko txikiago batekin. Beraz, orain erakiko dena, indarrean egongo da, hainbat urtetan, agian 10 urtez, ez? Eta mundu mailan, askotan esaten dugu, ez, fenomeno batzuk gugan eragina aukatena, eta fenomeno importanteenetariko bada, aberastasunaren konzentrazioaren areagotze prozesu basatia. Aberatzak gero eta aberatzagoak dira, lehen aipatzen genuen ekonomiaren pastelaren zati gero eta handiagoa hartzen dute. Orduan, berdin zaigu ekonomiaren pastela aztea, aldaketa alteratzen bada gehien hartzen dutenaren alde, pastela izan daiteke bikoitza eta jende gehiena gutxiago jaso pastel horretatik banaketa ez bada egoki egiten. Eta banaketa egiten da alde batetik soldaten bidez, baina bestaldetik fiskalitate berbanatzaile baten bidez. Eta azken urteotan fiskalitate berbanatzailea eta progresiboa mundu mailan pairatu izan du historiako erasorik haundiena. Eta horren ondorioz da aberatzak eta megaberatzak megaberatzagoak dira, eta aldiz pertsonak eta estatuek gero eta baliabide gutxiago daukatela euren beharrak, esateko partikularrak eta publikoak. Eta hori da markoa. Eta marko horretan esan dezake, ba, egin dezagun lasterketa fiskal bat Madrilen bezala, eta horrela erakarriko dugu, ez dugu sortuko aberastasuna, erakarriko dugu beste tokietako aberastasuna, juego suma zero esaten den moduan, kenduko diogu esten, edo bestela ingo dugu pedagogia fiskal bat, eta lortzen ditugun baliabide extra hoiekin ere, diru eukiko dugu gure ekonomia martza, ez da soilik politika sozialak egiteko, lehen aipatzen genuena Sidenorren kasuan eta Talgoren kasuan enpresak errotzeko edo enpresak ikerkuntza gehiago egiteko edo unibertsitatea profesional hobeak sortzeko, hortarako ere dira diru bilketaren bidez sortzen diren baliabideak, ez? Ordun goazen eztabaida hori emoteko, baloratzeko zein den testuinguru orokorra eta koka gaitezen. Nik uste dut oso ondo laburbiltu daiteke momentu honetan dauzkagun aukerak politika fiskalak aukeratzeko. Alde batetik daukagu Ayuso, eta beste aldetik daukagu Dinamarka. Eta argi dago, EH Bildu Dinamarkara begiratzen duela. Espero dugu beste batzuk Ayuso hori ez begiratzea, eta Madrilgo iruzur eta dumping fiskalaren bidea ekiditzea. Guk uste dugu posiblea dela zerga edo presio fiskala oso handia izatea Dinamarkan daukaten moduan, eta lat eta guztiz ere, liderrak izatea, renta per capita, zerbitzu publikoetan, ikerkuntza eta garapenean, transizio ekologikoan, eta barluze batean, hori da gure eredua. Datorren urtea hasieran, 2025 urtearen lehenengo zati horretan, EH Bilduk bere kongresua egingo da, orain dela egun gitxi, Arnaldo Otegi ikusten genduan, Bergaran, kongresurako agiriak aurkezten, zeintzuk ahuleziakaz eta zeintzuk indargunegaz heltzen da Euskal Herria Bildu kongresu horretara? Bueno, nik uste dut, indargunerik handiena da, heltzen garela momentu elektoral oso batean, eta hori ez da buru estimaren ikuspuntutik egiten den erreflexioa, dizik eta momentuak oso egokia dira hausnarketa sakonak egiteko. Nik uste dut norbait erortzen denean edo gora txar batean dagoenean, pues igual hortzak estutu eta arrotasuna atera eta aurrera jotzeko borondate eta grina atera behar du, hori autoafirmazioarik eta bat egiten, ez? Aldiz, gauzak ondo juten direnean, kritikoak izateko aukera daukazu, benetan ausdurak sortu gabe, tensioa sortu gabe, orduan guk aprobetxatuko dugu momentu elektoral on hau, zorrotzak izateko eta autoexigenteak izateko. Nik uste dut jendeak hori eskatzen digula, apaltasun alde batetik eta autoexigentzia, eta zentzu horretan, ba, zorrotzak izateko eta gure buruarekin exigenteak izateko aukera aukagu, inolako arrakalak edo ezinegonak sortu gabe gure egituran, ez? Aulesiak, pues, segurazki egongo dira, ia da momentu enten, pues, bueno, tentaldia egon daiteke, baina nik uste dut lehen aipatu dala hori ekitu behar dugula, ba, autokomplazentzia batean erortzeko, eta, bueno, jendea eskatzen dugunan gero eta gehiago, pues dana orain arte bezala egiten jarraitu beharko dugu, ez? Baina momentu importantea da, askotan aipatzen dugu mundua transformazioan dagoela, eta benetan sinestu behar dugu
ez dela zoik orain arte ezagutu dugun transformazio maila, aldaketa, ziklo aldaketak emoten ari dira, eta arlo batzuetan aurre ikusten diren aldaketak adidez inteligentzia artifizialan kokatzen gaitu este, ia zientzia fikzioaren esparruan hemendik urte batzuetarako inteligentzia artifizialek dezaketen papera eta arluze bat, orduan mundua oso komplejoa bihurtzen ari da, aldaketan erritmoa iraunkorra da, moldatzeko eta adaptatzeko gaitasunak behar duzu etengabe, eta paradigma berriak identifikatzeko eta horren araberako erantzunak emoteko gaitasuna garatu behar duzu. Horiek dira gure erronkak, jakinda gainera, azken urtetako evoluzio elektorala kokatzen gaituela, ba, bueno, gobernu ardura importanteagoak hartzeko disposizioan, ez? Beraz, bai ideologikoki, bai barne antolaketari dagokionez, gure kongresuko helburua da, horrelako erronkei erantzuteko prestutasuna definitu. Ba, beratzietarako 5 minutu baino ez, Iker Casanova, EH Bilduko Bizkaiko Batzar Nagusietako bozeroalea. Eskerrik asko gaur gurean egotearren eta egun ona igaro. Berdin, eskerrik asko zuei, agur.